Kaixo, hau Joseba Arrizabalaga Iparragirre da. Geografia, gizarte eta Espainiako historia irakasten du. Bera Idiazabalekoa da, baina ikasturtean zehar Lizarran bizi da. Bera txikitatik daki euskeraz bera aita eta amari entzun dielako. Kaixo Joseba, aurkezpenean esan dugunez, Lizarran bizi zara, baina bakarrik edo lagunekin. Ez denago bizi nintzen, nire beste bi pixukidekin, baina alda hori nintzen, da baina bizinez ni bakarrik. Suposatzen dugu zu Lizarra ondo dakizula, baina daukazu toki berezien bat. Bueno, toki berezi bat ez dakit, baina aspaldi oso gustora jotzen naiz liburutegia. Ze etxean bakarrik ikasi baino nahiagoetan, jende horrekin da ikasi ikusten bat beste nahiagoetan. Zure denbora librean zer da gehien gustoko zaizun fasilitea? Denbora libreen gustokona jendekin hizketa egia, orokorren, asko gustatzen zait. Baina bestela joaten naiz asten bitan hemen kiroldegira, eta horra hitzen naiz, igeriketako kursillo bat. Hiltzen ez. Konturatu gara zer euskera ez dela batua euskalkia baizik, zer euskalkia baitzen dituzu egia? Nik uste Gipuzkera egiten zaiola, nire euskalkia, Gipuzkera izango litzateke. Behintzat adibidez, erezagoa iruditzen zaigu euskara batua. Zuri zer euskara iruditzen zaizu erezagoa? Nigo goratzen nahi, hasitzen lehenengo hemen klasekin baten, behin da berriz pentsatzen hori, nola esan behar dut, euskara batu, esan dut euskara batu, seguramente kostau ingo zaie, nahi ulertzea, Orduan, azten ditzen izketan eta egiten nola ariketa bat ez. Gero konfiantza hartzen duenean, bakizu, zuekin euskara batun askotan eskapa hoitzen zara zitea. Esan egin zuzure euskalkiko esan dut egiten da? Adibidez, elur urtea, ezkur urtea. Gero, beste bat, esateko zerbait adibidez, ez dala hola edo zer gauza bezala, hau ez da hantzen gauerdiko ez dule. Hori izan daikea baita bestela. Zer ikasketa dituzu? Nik ikasi nuen lehenengo, batxeago bukadunen, 4 urte historia, editu Gasteizen, eta gero irakasle izateko beste urte bete egin Donosti, master. Horre etorri baino lehen beste lekuren batean dituzu dela. Bai, askotan netzate fikagola draioen jarri den beti, noeta, eta galdetzen ez da, errareko gatia, ez. Noetan eroitzen justu, hemen hasi nintzen, iaz otsailen, 2016ko azaro eta bendu irikun anoetako ikastola. Izintzen eta gustora zaude? Oso gustora nago. Nago encantadora. Bueno, Joseba, izan da guztiaz, espero dugu ongi pasatzea eta... Urrengo galdetu berriz nahi, etorriko nezen da. Agur!